ematea, bazer pixkat, udaletxearen aurrean, azaldu berriro zein den gure posizioa, hemen egin nahi dituzten etxe bizitzen aurrean, ez? Guztio dakizuena, berdegunea erregeneara dara matzate, bikoiztu dute egin behar dituzten etxeak, ez dira kontutan hartzen dotazioak edo ze beharra sortuko direan, eta gu jarraituko dugu alde batetik, helburua zen ere pixkat, jendea mugiaraztea eta jendeak ere jakin dezala zein den datorren proiektua.